Pertsonak erdigunean, Legazpi zaintzea eta hobetzea. Legazpi plurala da hitzaren zentzu zabalean. Horregatik, udaletik berdintasunarekiko dugun konpromisua biztanle guztiek bereizketarik gabe aukera berdinak izango dituztela ziurtatzen duten politiketan islatzen da. Gainera, berdintasuna da gizarte justuago eta kohesionatuago bat eraikitzeko oinarria. Herritarren parte hartzea funtsezkoa da guretzat. Legazpiar bakoitzak gure komunitateari eragiten dioten erabakietan ahotsa izatea nahi dugu. Foro, kontsulta eta plataforma digitalen bidez, udal kudeaketa guztiek aktiboki parte hartu ahal izateko prozesua izango dela bermatuko dugu. Komunitate inklusibo bat izaten saiatzen gara, non pertsona bakoitza bere jatorria, generoa edo gaitasunak edo zein direla ere, ongietorria eta baloratuta sentitu dadin. Gizarteratze eta kultura sustatuko duten programak eta zerbitzuak ezarriko ditugu. Berrikuntza izango da gure garapena bultzatuko duen motorra. Gure zerbitzu publikoak modernizatzearen eta sormena eta ekintzailetza sustatuko dituen ingurune bat sortzearen aldeko apustua egiten dugu. Ingurumenarekin dugun konpromisoa garapen iraunkorraren aldeko gure apostuan islatzen da. Energia berriztagarriak eta hazkunde ekonomikoaren eta naturaren zaintzaren arteko oreka bermatuko duten politikak sustatuko ditugu. Gure nortasunean euskarak funtsezko lekua izango du. Bere erabilera sustatuko dugu bizitza publiko eta pribatuko esparru guztietan. Gure hizkuntza eta kultura euskaldunak funtsezko zutabe izaten jarrai dezan. Azkenik, Legazpi bizitzeko, bisitatzeko eta lan egiteko erakargarria izan dadin lan egingo dugu. Gure azpiegiturak hobetuko ditugu, kultura eta turismoa babestuko ditugu, eta inbertsiorako eta enplegurako ingurune egokia sortuko dugu. Familiak hazteko, turistek gozatzeko eta enpresek aurrera egiteko lekua izatea nahi dugu Legazpi. Elkarrekin eraiki dezagun Legazpik merezi duen etorkizuna, zintzotasunez, lankidetzaz eta eraginkortasunez.